Gaur bigarren eguneko saioa ingo dugu. Hemen ditugu osagaiak, galirina, ura, eta hemen da atzo prestatutako amaorea. Hemen ez da zer pasau, eta jarraituko dugu prozesuarekin. Hasiko naiz, ura botatzen, atzo bezala 50 gramo daude. Eta nahastu ingo dut. Nahastuta benean, pisua zeron jarriko dut, eta botako izkiote galirinetik 20 gramo, atzo bezala. Eta galirin zuriztik beste inbeste. Eta nahastu ingo dut. Atzo bezala, nahastu behar dugu kirina guztiz hidratatua egon arte. Eta ondo hidratatuta dagoenean, trapuakin berriz tapako dut, eta lagako dugu beste 24 ordu, 22 gradu artean daun toki baten. Erarte.